Kaixo guztioi, bideo berri honetan ionizazio energiari buruz hitz egingo dugu. Aurreko bideoan bezala erradio atomikoaren kasuan elementuen propietate periodiko bat izango da, eta gure helburua izango da jakitea taula periodikoan zelan aldatzen den propietate hau. Lehenik eta behin azalduko dugu zer den ionizazio energia. Hau ez da bere definizioa, definizioaren antzeko bat da. Definizioa da zehatzagoa eta luzeago, baina saiatu naiz laburtzen eta esaten garrantzitsuena. Atomo baten azken elektroia askatzeko beharrezkoa den energia, bale? Izan behar da azken elektroia. Balentzi geruzan dagoen azken elektroia askatzeko beharrezkoa den energia. Beste alde batetik, hau oso garrantzitsua da, hemen asterisko batekin jarri duena, kontuan izan behar dugu, zenbat eta errezagoa izan elektroi hori askatzea, orduan eta energia gutxiago beharko dugu. Zergatik hau, batzuetan, oso erreza denean, pentsatzen dugu energia handia izango dela. Ez, erreza bada oso energia gutxi behar dugu, bale? Zenbat eta errezago, orduan eta energia gutxiago. Eta honetara bueltatuko gara gero. Hasiko gara konparatzen atomo ezberdinak eta ondorioztatuko dugu hortik taula periodikoan gauzak nola aldatzen diren. Hurrengo bi atomoak ditugu. Honetan daukagu geruz elektroi bakar bat lehenago geruzan jarrita, eta honek dauzka 3 elektroi, 2 lehenago geruzan eta azkena 2. geruzan. Ionizazio energia aztertzeko interesatzen zaiguna dira azkenengo 2 elektroi hauek. Galdera da, ze izango da errazago, hau askatzea edo hau askatzea? Bueno, aurreko bideoan komentatzen genuen nola zerbait positiboak eta zerbait negatiboak, kasu honetan nukleoak elektroiaren gainean eragiten duela erakarpen indar bat, ezta? Bale, segundutxu bat. Honelakoa izango zena. Positiboak tiraka egiten dio elektroiari. Bale. Aurreko bidean komentatzen genuen baita ere zenbat eta protoi gehiago, orduan eta indar gehiago. Baina baita ere oso garrantzitsua izango da distantzia. Hau da, protoia eta elektroia zenbat eta distantzia gehiago izan, orduan eta indar txikiagoa egingo diote elkarri. Beraz, distantzia gutxirekin indar handia. Distantzia handiarekin indar gutxi. Horrekin jakin dezakegu, hauen bien eta hauen bien arteko indarra ezberdin izango dela. Hain zuzen ere, zeinek egingo dio indar gehiago? Indar gehiago egingo dio hauek gertuago daudelako, ezta? Eta hauek indar gutxiago egingo diote elkarri urrunago daudelako. Orduan, honek indar handiarekin egiten badio, erreza izango da hau askatzea, ez zaila izango da. Eta hau hemen idatziko dugu. Hemen hau izango da zailagoa, eta hau izango da errezagoa. Zergaitik, erakarpen indar txikiagoa egiten diolako. Hortaz, zenbat eta errezago, eta aurretik esan dugu, zenbat eta errezago, orduan eta ionizazio energia gutxiago. Zenbat eta zailago, orduan eta ionizazio energia gehiago. Zergaitik, energia gehiago behar dugulako hau hemendik askatzeko. Hortaz, zeinek dauka ionizazio energia altuagoa? Ezkerrekoak. Eta hau izango zen sekuentzia logikoa. Honek geruza gehiago ditu. Hortaz, azkenengo elektroia distantzia gehiago du nuklearekiko. Hortaz, erakarpen gutxiago jasoko du honek baino. Erakarpen gutxiago badauka, errezagoa izango da, eta errezagoa da, ionizazio energia gutxiago erabiliko dugu. Zer gertatuko da kasu honetan? Biek daukate 2 geruza, baina honek dauzka 3 elektroi eta neutroa denez 3 protoi, eta honek dauzka 4 elektroi eta neutroa denez 4 protoi. Ados. Aurreko bideoan esan bezala, ez da berdina hemen egotea 2 protoi tiraka egiten elektroi bateri, edo egotea 3 protoi tiraka egiten elektroi bateri. Zenbat eta protoi gehiago, orduan eta indar gehiago. Horrekin ze ondoriozta dezakegu, hemengo 3 protoiek honen gainean indar gutxiago egingo dutela, hemengo 4 protoiek honen gainean baino. Bale. Beraz, honek jasotzen du indar gehiago. Indar gehiago jasotzen badu, zailagoa izango da eraustea, zaila izango da askatzea. Eta zailagoa bada, ionizazio energia gehiago beharko du. Beraz, hau horrela geratzen zaigu. Eta sekuentzia logikoa horrela geratzen zaigu. Protoi gehiagorekin, kasu honetan zenbat eta elektroi gehiago, orduan eta protoi gehiago, atomoa neutroa da. Protoi gehiago, hortaz erakarpen indarra handiagotzen da, protoi gehiago daudelako, beraz zailagoa izango da azkenengo elektroia hau askatzea, eta zailagoa denez ionizazio energia gehiago beharko dugu. Orain ikusiko dugu zer gertatzen den taula periodikoan. Zer gertatuko da taula periodikoan? Zenbat eta talde gehiago, taldean zenbat eta berago joan, orduan eta geruza gehiago. Esan dugunez, geruza gehiago daukagunean, indarra txikiagotzen da, eta
errezagoa izango da azkenekoa kentzea. Errezagoa bada, hau da, hemen errezagoa da, hemen baino. Baina erreza bada, ionizazio energia gutxi behar dugu. Beraz, ionizazioa goragoa zela handitzen da. Zergaitik, zailagoa izango da hemetik kentzea azkeneko elektroia, hemetik kentzea baino. Eta periodoan berdina zenbat eta protoi gehiago, honek dauzka protoi gehiago honek baino, beraz, hemetik kentzea elektroia zailagoa izango da. Beraz, ionizazio energia honela handitzen da.